Well, everybody's heard about the bird. Bird, bird, bird. The bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. Bird is a winner. Well, a bird, bird, bird. Well, a bird is a winner. Well, a bird, bird, bird. The bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. Well, a bird is a winner. Well, a bird, bird. The bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. The bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. Well, a bird is a winner. Egunon, lasai egunon Euskal Herria eta egunon pantailaren atzean zauden guzti hoiei aste artea dugu eta hementxe gaude lasaieko gozarien bigarren saioarekin. Ederrek esan du berea eta hasi gaitezke. Egunon, bai. Markatu ederen ni pixka ere sartu nahiza. Bai, eske kontatuko dizuegu ja sekreto bat, saio hontako sekreto bat, eta da Ederrek daukala ilusioa egunero esateko Good Morning Vietnam. Horrekin hasi nahi du. Eder, zergatik Good Morning Vietnam? Pelikula zoragarria dalako. Nahi dunak, bueno, eta Ignatiusi ere, Ignatiusen omenez. Bueno, Jesus. Norbaitek esagutu. Haze erreferenteak. Eta zueaztu, aste honetan erreferentea hau dela, Oitxe, ederrentzat ezaki, baina bestentzako bai. Ez Ignatius, ez da pelikula amerikanotako beste inor. Juanba, saiko Juan Bautista izan ere, lasai astea ospatzen ari gara. Zer moduz juntzen jaietako lehenengo eguna, Txomin? Bikain, jendea oso zagit. Gogonez hartu zuen bingoa, sari pila eman genituen, topen, egia esan pozik oso jendearen, bueno, noaiteko harrerarekin eta... Eneko zuen bingoan, esate Txominek ondo juntzala oino, zuen bingoan zerbait gertatu zen, Bai. Zitugu detaile gehiagi emango, baina... Hasiera nahiko aldrebestua izan zen. Hasiera beti aldrebestuak izatea. Bai, eta gero hor erdian ere zerbait, ontzan. Baina konfunditu intzialako batek bingoa abestu, linea abestu beharrean, eta bueno, liatu egintzan, eta batzuk horra serratu, baina, dana konpondu zen. Eder, gaur futbolaz doa asuntoa, o zer? Zuk ere futbol kamiseta bat jarri dezu? Hala da, itxoin, txakurra hortik handabil sartu nahi du programan. Hoxe. Bai. Zuzeneko kontuak, goizeko sortzi terdiak dira, eta izu. Txakurra ja esna, bai. Zu Ander, kamiseta ere futbolekua, zu futbolzalea bihurtu altzea bain bapaten. Bai, baina ez da Betis ez ezer, hau da munduko futbol ekipuik onena. Lasurdes, Extremaduran. Zoazte, Lasurdesera, pixkat laugarren fasean gaudenean, edo hirugarren fasearen bigarren puntuan gaudenean, edo provintzien arteko mugikortasunaren zea horretan, zoazte Lasurdesera oporretan, edo han disfrutatzea. Kasko jarriko ditut, beti gazten zait kasko. Zoragarria, bai. Orain bai. Bueno, lagunok, gaur baditugula hainbat eduki zuentzat ere prestatuak, baina lehen da bizi garrantzitsuena, eguraldia, ze eguraldi izango dugu gaurkoan. Raulek, behasaindik. Gereziondoak loretan daude. Eta hori da, Gereziondoak loretan daude. Lasurdezeko kamiseta ondo datorki horretarako. Hala ere, ez dakit behasainen zeguraldingo, baina hemen gerezik ja ateratzen ari dira. Ja lorea aspaldi pasazan. Baina hori eder, zuek gerezi zamarrak zeatelako. Txistako! Arrapazak. Gereziak, bueno, behasainen da beste zona bat. Horro dakizue, ez geha orain hasiko hemen esplikatzen Greenwich Meridianoa, eta Greenwich Meridianoak nolabait erdibitzen du mundua. Txomin, esplikatu zuk hori, Greenwichena. Bai, Greenwich, Meantime, GMT, eta... Hori da. Bai. Meridianoak badaude, eta bestelakoak ere. Ederrengelako bat ere, bazan meridiano. Bai. Iñaki Meridiano. Bueno, lagunok, aurrera jarrituko dugu ze bestela hau eskuetatik joango zaigu, ez bazaigu jada. Juan, gaur zer dugu? Zer dugu gaur gure lagunentzako, Eder, programazioan? Gaurkoan bi gauza, bat kontzertuak, Askabilta bere launak, kontzertuan izango ditugu, zoragarria, zuzenean YouTubeen ikusteko aukera. Ikaragarria.
eta baita ere, pintxo eta marrazki lehiaketa, maionesa eta ketchupakin eta egindakoak, bozkatzeko aukera, atxalde guztian zehar, hori bai, gaur, bihar itxita, bai, bazpa. Saiatu gaitezen mesedez epeak betetzen, eta gauzak bere garaian entregatzen. Bai. Argazkiak izango dituzue, klikatu gehien gustatzen zaizkizuenak, eta irabazletxoren bat edo, eta saritxoren bat ere egongo da. Claro, hemen Carlosek, bileretan eta geundenean, Carlosek oso argi utzi zuen, baloratuko genuela itxura. Zenoski, ezingo dugu dastatu. Hala ere, nahi badute, jartezakegu gure etxeko elbidea, eta nahi dunak alko du bidali ere, ez? Hori da, hemen azpian azalduko da, hemen azpian, nire ederren azpian, atxominen azpian. Eta hoxe, iruditzen bazaizue, kontzertuak askabilena, sukaldaritza, eta gaurko gonbidatuari paso emango diogu. Vale, primeran. Venga ba, aurrera gaurko gonbidatua. Eta hemen gaude gure gaurko gonbidatuarekin, Maria Mendizabal, egunon Maria? Egunon, Ander. Bueno, Maria, zu DBH-ko irakaslea zara, ezta? Bai, hori da, DBH batean ibiltzen naiz bereziki, bai. Bueno, eta zer moduz moldatzen zara, DBH batekoekin? Bueno, ondo, lan pixkat emate jate, baina denei ematen digute, baina, bueno, dena bezala pentsatzen dut, ondo gabiltza hor. Bueno, lasaieko goxarietan zaude, lasaieko goxariak da saio honen izena, eta galdera egiten digu gonbidatu guztiei. Zerko saltzen du Maria Mendizabalek? Bueno, oantxain izan hemen prestatzen. Normalean, beti fruta pixka saltzen dela bizi, eta gero tostada batzuk, hemen ez dakit ikusten dian, baina hemen tostada batzuk jaten ditut, olioakin, o beste batzutan urdai azpiko pixkatekin. Eta laxe, bain, hau jan da gero infusioa baitare. Earki, osea que kompleto? Hori da, kompleto, bai. Kompleto. Aizu, Maria, pixkat, badakizu, elkarrizketa bat egin behar denean, dokumentatu behar izaten da, eta bilatu behar izaten da elkarrizketatuaren inguruko informazioa. Eta nik hori egin dut, egon naiz investigatzen, eta topatu dut artikulu hau. Eta galdetu behar dizut, gosaltzen dezun horrek asetzen zaitu? Bueno, egia da, gero amaiketako ajan behar izaten dutela, Beraz, goxearekin geratzen zara? Bueno, ez, normalean ondo gosaltzea gustatzen zait, baina egia da gero 3 ordu baino gehiago ez zetela aguantatzen normalean. Eske, claro, nik hori bilatu dut eta hau zan titularra begira, hemen pantailan azalduko zaigu. Maria Mendizabal, irabazteko goxeari eustea da gakoa, eta gu goxe gara oraindik. Hori. Maria, berria egunkarian topatu dugu elkarrizketa edo artikulu hau, eta arraunlaria zarela, jakin dugu. Bai, hori da, bueno, elkarrizketa hori bain dela urte batzutakoa, baina bai, aurten ere berriz ere arraunean hasi naiz, eta, bueno, bueltatu naiz, eta bai, urte batzuk ja badara mezkit, bai, arraunean. Bueno, kontxan ere arraun egin dezu, ezta? Bai, hori da. Bai, bueno, damazkean urtea, bueno, ni nahiko berria naiz kirol honetan edo, badago jendea urte pila damazkina txikitatik, ni berandu hasi nintzen, baina, bai, talde on bat oso fuerte baten hasi nintzen, eta, bueno, hasi nintzen urtetik, hor, kontxan egon naiz. Lehenengo urtetan ez duen arraunikin, baina gero bai, gero arrauna egiteko plazerra haukin. Ederki, eta izu, Maria, egun hauetan, konfinamenduan, danak etxean itxita, orain pixka askatu digute, baina nola entrenatzen du arraunlari batek etxean? Bueno, egia guk guretza garrantzitsua dela, ez gelditze hori, eta ia gehienak, behintzat, taldeko gehienak, etxean, bueno, makina ergometroa daukagu, bai, batzutan gure artean ere txandakatzen joan bergea, zekaro, dienentzat makina bitako bat eukitza ez da erresa. Baina, saiatzen geha, moldatzen geha, eta, egunero entrenamendua jartze izkigute. Eta, gero baita ere, hemen etxean arraun txiki bat daukat. Primeran. Bai, eta, horre, saiatzen naiz, pixka bat, aztu gabe ariketa edo mugimendu
antzekoak egiten, eta... Baina nola eragiten diozu, ze hori uretan, horrek ez, uretako erresistentzia egin iteo, eta... Bai, itxasora juteko aukera ez daukatenez, hemen saiatzen naiz, bainera batzutan ur pixka jarrita... Ederki, Jesus. Beraz, zuei ere tokatu zaizue arraunlariei imaginatzea, aurtengo kurso hontan. Bai, denei bezala, pentsatzen dut, baina gure kirolontan, gerturatzen saiatzen gea, errealidade hortara, eta, ariketa desberdinak egite ditugu, eta, moldatzen saiatzen ari gara. Primeran, Maria, eskerrik asko gure saiora gerturatzeagatik, ez ditzugu denbora gehiago lapurtuko izan ere, badakigu Laister klaseekin daola hasiko zeatela, eta ea Laister bueltatu aldezun itxasora, eta bueltatu aldezun ere eskolara, eta elkarrik ikusten dugu. Bai, hori da, elkarra ikusten dugun azkar. Oso to. Bueno, mila esker. Zuri, agur. Eta kirolari tartea zabalduko diogu orain lasaiko gosarietan, gaurkoan gosariarekin lotura handia duen zerbait ikusiko dugu, izan ere badakizue lasterketa bereziak daudela mundu osoan zehar, eta gaur nora joango gara, Txomin? Gloucestershire, hori da. Gloucesterren, ikusiko dugu, lasterketa benetan berezi bat. Tomatinaren lehengu sina, dan lasterketa bat esango nukenik. Hortxe ikusten zuen pantailan, lehenengo irudia. Txomin, definitu pixkat zer ikusten den hor, ezagit. Ia esan, kanika karrea izan ziteken. Bateren bat kaniketan... Eta maldarbera ere, jungo dia, osea... Ni gaur bada espada koloreak ekarri ditut, denekin euteko. Animatzeko, ondo. Enego bide bezala, azalduko dugu pixka bat, zeren bezala baten batek susto hartuko du. Sekulako malda dago hemen, hor, zuaitzaren atzean ikusten dituzue, hainbat lagun hortxe jarrita, baten bat arropa gutxirekin doa. Lagun diren ez dakigula. Bai, dena batea daude eta orduan laguna. Uida, ubuntu dana juntu, hemen, venga. Orduan. Hala ere, hau Ander ez da aurtengoa izango, ez? Ze horren beste jende batera eta horren ondoan. Ez, aurten ez. Baina, geho maskarilla dauka jendian gana juntarko. Baina, eder, lasai zeren, laserketa hau egiten badezu, koronavirusak ez dizu beldurrik emango. Eta orain ez dugu ez zergatik. Osea, laserketa hau egiten badezu, koronavirusa da zure arazoen artean txikiena. Zergatik, gazta bat botako dute maldan bera, eta gazta hartzen dunak irabaziko du laserketa, eta gazta. Eta galduko du agian bidean bizia. Ez egit, ikusiko dugu. Hau la pesina da. Prest zaudete? Bai. Venga, 3, 2, 1, aurrera laserketa. Hortxe bota dute, gaztaia, eta ojo, erortzen hasi dira danak, eta berdez doana, ara, erori da. Earra. Ona. Ondo aira geizten, Epa. Eta izugarria, beste gazta bat bota dute, hemen kontua da. Hemen zeinek irabazten du, ondoen imitatzen du nagazta? Ojo, superheroia. Hortxe hijua. Eta hau, ama, gizajoa. Eta kamilan eramaten dute bat, noski, ez da ideia oso una karrera hau, venga, Ostras. Hemen hasieratik danak erori dira. Upa! Hemen hasieratik danak erori dira. Hau, eta altxatu da azken. Ui, ama. Ni galdera bat bakat, norbaitek irabaztegu gazta hemen. Orain gora, ojo! Maldan gora! Hemen kriston gaztaina irabaztea. Izan ere, bakizue, esaten dute, untzak aldapan gora kantua egiteko, euntan oinarritu zela. Bai. Beste gazta bat bota dute, eta ojo, hortxe atzean borat ikusten dugu. Bai. Gaztaina eharra hartze dute. Bai. Eta honek irabazi du. Eta hemen beia. Hombre, larrean beia, honbar da. Adiós. Bueno, nik uste nahikoa izan deula lasterketakin. Bai. Zemene, gazta eta gazta bota. Gauza batek harritu nau. Zerk?
Baten bat, zutik baldin badijua, hor daude beste batzuk lurrea botatzen dutenak bukaeran. Bai. Zakit, fijatu zeaten. Bai, noski, claro. Baina hori da amortiguatzeko eneko, esango nuke nik. Bai. Zaldia ere, Ander hortxe. Zaldiak, behiak, guk lasaien badugu malda bat, hau egiteko. Igual, ez da oso ideia ona. Ez da oso ideia ona, beraz... Igual Lukeri proposatu behar diogu. Beraz, moztu, nada, fuera laserketa. Bueno, lagunok, on arte gaurko saioa, gogoratu, programaketan gaur duguna, gogoratu, nik ez dut gogoratzen. Kaskabilen kontzertuan. Kaskabilen kontzertuan, gogoratu behar. Eta gero, sukaldaritzan, hor eman marta, like. Hori da, like, bueno, horrekin bukatuko dugu gaurko saioa. Gustatu bazaizue, eta ez bazaizue gustatu ere, eman like eta arpidetu. Venga, topa lagunok! Aio!